ongi etorri eta mila esker zaudetan guztioi, eta baita ere pantalla ez bestalde ekitaldi hau jarraitzen ari zareten. Ekitaldi historikoa dela esan dut behintxeago. Hain zuzen ere gutxitan izaten dudako aukera Juan Mari Irigoyenekin aurrez aurre egoteko, eta are gutxi bere bi libururen aurkezpena egiteko. Bi liburu, horietako bat berria, sortu berrian, eta beste bat aspaldikoa baino gaurkotua eta berritua ateratzen dugu. Eta, Juan Mari, osasun arazoak direla da aspalditik erabaki zuen ez hitz egitea ekitaldi publikoetan, aurrez aurre pribatuetan goaitik ere berritxu izaten segitzen duen arren. Eta orduan, Irati Jimenez eta biok izango gara mediumak. Bakizu Ouija jolas hartan nola egiten zen, espiritua mintzatuzik ezen, espirituan ez, gorpuntzean hemen dago Juan Mari, baina bere nina gu izango gara. Eta bi liburu aipatu ditut. Horietako bat Babilonia da, 1989an atera zena lehenengo software hau, eta buruz ari naiz, eta igual zenbakia ekin deskuidatu egin naiz, baina, 30 urte baino gehiago dira, eta behar zuena, eta merezi zuena, edizio berritu, gaurkotu eta doktoretu bat. Baina horretaz gero mintzatuko da. Aurretik, aipatu nahi dizuet, sorgin argiena izan, oraintxe, bukatu berri duen liburu eta gaur aurkeztuko dizugu. Liburuak hasieran iku bat du, Leon Felipe poeta bizkaitarrarena dioena. Hay un turno de voces, yo grito, tú rezas, él canta. El grito es el primero. Eta garrasi, kexu eta aldarria da liburuaren honek lehen partean datorrena, eta otoitza, eskerrona eta espiritualitatezko aldar bazakit adierazpena izango izateke liburuaren bigarren erdian edo datorren. Eta, erakusgarri gisa, irakurriko dizuet poematxo gana, lehen partekoak eta bigarrenekoak. Lehen partekoak poema bat du titulua duena Mantxa Blanka. Titulua dira Lanzaroteko uhartean berak egindako oporraldi batean hango lekuen izena dira. Baina, gero leku horiek ez dute bestelako agerpenik testuan, importantzia diruditzat, ezta? Baina, inspirazio iturri izan ziren neurrian, hemen geratzen da. Eta hala diokona. Batean naiz bestean egon, Mantxa Blankan naiz Bilbon, jaiki bezen laizter begiot otoitz on Gabriel Arestide. Segi bezala eta segi bezala, hitzaren eta solidaritatearen mailua hartuta, bazterrak astintzen. Ea mundu ilungarri honi irauli bat ematen diogun. Eta ea, haren hitzak iparrizartzat harturik, garaili irteten garen egiaren aldeko eta gezurraren aurkako garra. Zeren, maixo handian hitzak neure egiten ditudala, inoiz ere nire juramentua utxirik gezur bat badio, izan dadila, eguzkia ilundez dadin, ilargi argitu dadin. Arrosa korriren bat irabaz dezan, karabelinak usainik galuz dezan. Ez etxe, Gabriel. Hori lehenengo parteari dagokionez, eta bigarren partearen erakusgarri moduan, La Santa izeneko leku batean idatzitakoa, pentsatutakoa, inspiratutakoa eta titulu bigarramana. Eta Pedro Zubiagirre izeneko lagun bati eskenitakoa. Hala du. Joan zaigu bidesi noizbehinka argi egiten ziren itzala. Itzali zaio beraz ipurtargiari argia eta umezurtz sentitu gara unek ezin astu nagoenez. Zergatik ordea? Ez ote diraua da itzalaren argiak zutik gure zelula bakoitzaren oroimenean. Zer dira izan ere zutardiak eta dolmenak, eta zer dira oteizaren apostoluak argiak huts eta hutsak argi. Begiak itxi eta gaua bildu zaik berriro bihotzera. Gau hau baina ez da argi gabekoa. Oroimenaren baitatik izan ere, milaka ipurtargi sortu dira ausentziaren orduan. Zer besterik dira poema honen ditzak ere? Agipuntu egalariak baizik, ara eta ona dabiltzanak gauminaren ibilbide orotan barrena. Orain, oro da, oroitargi. Begiak ireki, eta zerura begira paratu naiz,
unibertso guztien argi guztiak Big Bangeko lehen argira bilduko diren esperantza. Eta horrengoz beste ditez, gero talderarik edo baino haukazue, eta segituko dugu ditzetan. Eta hitzeman egitea Irati Jimenez. Irati Jimenez, idazle mundakarra, mundakan jaio eta gaur hori Iruñan bizi dana, 1918 inguruan sortua, ez dakit hau buruz ari naiz, eta igual hankasa hartuko nuen. Oso memoria da, 17 da, baina eskerrak asko urtean. Eta, bere, nola esan dute, bere sorkuntza propioaz gain, besteen sorkuntzaz ere asko arduratzen eta goratzen duena, ezta? Honen gara gutxi liburu bat atera duena, begiak zabalduko zaizkizue izenekoa, euskal literaturari, sistema literarioari bere begirada eskaintzen diona. Eta, ez dakit, orduan liburu hori pentsatzen ari zan garaian, edo noiz idan zan, baina nik banuen aditzea edo berari entzuna noizbait, zenbat gustatzen zitzaion, ez barruraino iritsi izan zitzaizkion Juan Mari Irigoyenen liburuak, eta zenbat maitietan miresten zuen bere personalidadea eta bere egoteko eta izateko eta aritzeko modua. Eta pentsatu nuen egokia izan zituela edizio berri bat egin nahi genuen Babiloniarena, testuak behar zuelako gaurkotze bat eta berritze bat Euskara Batuaren arauak aldatuz joan direlako. Eta horrekin batera, edizio hori jantziago egiteko hitzaurre bat eskatu denean, eta egin du hitzaurre zoragarri, doktore eta oso divertigarria eta gauza asko esaten dituena. Eta hori da batak, hementxe daukagu bera, Irati bera, eta eskatuko diet azaltzeko Babilonia zer den, edo Juan Mari Irigoyen nor den, edo behar hobetu dituzten. Duela hilabete batzuk pasatira, Xabierrek sistema literarioan daukagu beste kapitainetako batek liburu honen hitzaurrea idazteko eskatu zidanetik. Eta esan behar dizuet, nire bizitza osoan ez dudala ezer, hain urduri idatzi, baitut horren lekukoak. Eta azkenean nolabait esatearren oso gaztetan topatu nuen novela bat izan zen Babilonia. Institutuan nolabait topatzen duzun autore baten liburuaren hitzaurrea oso impresionantea da edozein kasutan. Are gehiago autore hori Juan Mari Irigoyen baldin bada eta novela hori Babilonia baldin bada. 1989an ondo esan du Xabierrek argitaratu zen, 20 urte lehenago, Izar Editoriak argitaratu zuen, egunero hasten delako, gure lehen novela modernoa esan dezagun. Txillardegik eta Mirandek konjuratuta, 20 urtetan, Euskal Eleberrigintzak egindako bidea erakusten du novela bikainek Babiloniak. Oso galeria berezi batean dagoela esango duke, narratibaren abanguardia batek idatzitako lan garaienetakoa da. Izar Editoriak beraren 100 metro, aipatuko nuke, Angel Lertxundiren Amasigarren nahi danez, Arantxa Horreta Bizkaiaren Zergatik Kanpoz, eta Jose Agustin Arrietaren abuztuaren 15eko Bazkalondua bikainarekin batera. Bere burua euskaraz alfabetatzeko ahalegina egin zuen gerraosteko belaunaldi fundamental batek izan zuen anbizioa adierazten du, eta literatura garaikideaz gain, literatura modernoa egiteko izan zuten benetako egarria. Ez dut horrekin oso eskerroneko izan behar dugu. Egituraz oso eleberri poliedrikoa da, irakurri dutenen badakite, tragikoa da izaeraz, bokazioz erromantikoa da, azken egunetako errelato apokaliptiko bada, horregatik Babilonia. Eta badu zerbait mistikoa, eta iluna, baina era berean badauka baita ere liburu errebelatuen iluminazio maila hori, ezta? Inevitablea dirudien mundu baten amaiera, esperantza asko beste baten ataretik kontatzen zaigu. Denbora pasatua eta denbora futuroa, biak daude konteniturik, kontakizun bibliko babiloniko honetan. Joanak eta gertukoak diruditen personaiekin osatutako mosaiko honetan. Kagioztaretako Euskal Herri posible batean ikusiko dugu gure aurrean despilatzen personajen galeria bat. Modernidaren aurreko denbora abstraktuak simbolizatzen duen fikziozko uniberso benetan apasionante batean. Eszenatoki literario liluragarri honetan, euskaldun hona izan zitekeen garaialde familiaren ondamena kontatzen zaigu, oso eszena laburren bidez, eta 3 ahots narratibo desberdinekin. 3. kontatzen zaigu Anaia Biken desastrea, 2. personan kontatzen zaigu Margariren historia, eta lehen personan hitz egiten digu Kaseno garaialde, beste anaietariko batek. Nire ustez personaia benetan gogoagarria, eta nolabaiteko hor topatu dut berez irakurri dudanean queer heroi transfeminista bat, eta oso ikonikoa, apenas inauguraturik dagoen euskal literatura feministaren eta protofeministaren galeria historikorako. Kasiano da kontatzen diguna beste inor baino hurbilagotik bere Anaia Biken katastrofea, haurtzarotik elkarrekin lehiatzeko sozializatu dituzten 2 gizonen desastre hori, ezta? Maiorazkoa gainera sustatua.
Hori da sakonean ikuste eleberri klasiko honetan kontatzen zaigun historia ezin garaikideago hori, euskaldunontzat oso importantea. Basa gizonen moduan jokatzen duten gizonkerie atrabesaturiko gizonen harremanak, eta nola gaiztotzen diren harreman horiek, eta harreman horiek oinarri dituzten zibilizazioak nola altzatzen diren eta ondoratzen diren. Anaitasunik gabeko anaidi kainitiko bat dago. Eta mito babilonikoan eleaniztasuna baldin bazan hiri baten bukaera ekartzen zuena, hemen nolabait Mayorazgoaren lege Kurdel horrek beharturiko maskulinitate toxikoaren arazo fundamentalari buruz hitz egiten zaigu. Esango nuke honetan irakur asko ados egongo dira, badagoela borroka bat gizon bakoitza bere baitan libratzen duena. Bere emakumeren kontra edo alde, bere gizonaren kontra edo alde. Eta gizontasuna definitzen duen bataila horretan faltzen zaizkigu narratzaile asko falta ditu, hor barruan zer gertatzen den ikusten. Transformatzeko eta laguntzeko biderretan. Eta bere misoginiari oraindik sendabide nahikorik eman ez dion sistema literario honetan zorionez izan ditugu halako kontalari batzuk. Gure idazlearen garaienak izan dira horra arrakala bat zabaldu digutenak, besteak beste ahoz izago hitz egin zigun generoaz eta sexuaz 19. mendean, ia temponauta badirudien gizon batek, Salvadorrek ere bere zaurgarritasun guztia zabaldu zigun, Txillardegi Elsa ziren zor diogu, Arestik esan zigun bagenuela andretzeko eta gizontzeko garaia, Mikel Lasak gizon berriaren aleluia narratu zigun. Beraz gure artean garaienak ere izan dira horretan humanoenak, eta horien artean dago Jakina Juan Mari Irigoyen, errealismo magikoaren ateak parez pare zabalik idatzi ditu liburu zoragarri batzuk, eta bide oparo bat seinalatu digun ikuste dut literatura honetan, literatura aldetik. Idazle gutxik bezala jaso du horregatik esaten Basko Amerikano, Hego Ameriketako tradizio magikoa, ezta? Eta beraz, korronte universal horren etxekotzearen parte bat zor diogu oso importantea. Eta hori baino gehiago esan daiteke, hemen dagoen idazleak buruz. Asko gustatu zen mediunan ari batez esan da. Zimatu beti idatziko nukeen, horrela. Ni hori medium izan beharrean, Juan Mari medium baditz. Literatura gutxi asko esan behar nuen bakoitzak bakarrik egiten du bere bidea, ezta? Idazleak. Eta bide horretan asko dira inoiz idazten ez diren liburuak hori ez dakigu. Eta konta ezinak dira seguruen bazterren batean geratzen diren idazleak ere bai. Literaturak autodidaktismo basati batera behartzen gaitu, eta askotan joaten dira ikutara proiekturik onenak. Sarretan, Babiloniak salatzen duen lehiakortasun toxiko horrek itxututa. Ez da errazan, kritika eskasen eta Laudorio Merkeen hiri babilonikoan bizirik mantentzea literatura. Irakurleekin harremanetan, esan nahi da, haien gustuko kontakizunak idazten, eta norbere barruko ahotsa entzuten eta adorez ahots hori obeditzen. Bide horretan idazle eredugarriak oso eredu ona dira, oso garrantzitsua dira beste idazleontzat benetan, eta seinalatzen digute handitasuna non dagoen, iluntasunak ez gaitzan jan, eta baita ere ez gaitezen despistatu itsaslamien soinuarekin. Beste guztiok idazle profesionalak izan gaitezen eredu profesionalak behar ditugu, eta 5-10 luze eran dituen karrera oparoan, Juan Mari Irigoyen oso idazle profesionala izan da. Ez bakarrik 20 gora urtez literaturan bizi izan dira, eta dut bizi izan delako, elkar argitaletxak eman dion etxean, baizik eta egin duen guztian oso modu profesionalean jardun duela. Lanarekiko disiplinaz, irakurleekiko debozioz, lanbidearekiko errespetuz eta bereziki literaturarekiko maitasunez. Oso evidentea da literatura irakurtzen denean. Horregatik dauka idazle handion egluko handi bat euskal literaturan, eta maitasunez idatzi duen guztiagatik irabazi du baita ere euskal literatura egiten dugun profesionalen kariñoa. Are gehiago, eskasegi, garestiegi lortzen den kariñoa ere bai, idazle ona. Hain zuzen ere, zuek idazleok zergaitik ezin zarete izan agur gehiago Juan Mari Irigoyen bezala galdetzen digutenean, oraindik erantzun egokirik topatu ez dugun artisten, esan dezagun edo literatura. Duela gutxi honen adibide bat daukat zorien zuei emateko, idatzi zidan idazle batek nire begiak zabalduko zaizkizue liburu irakurtzen ari zen, eta esan zidan, oraindik ez dut bukatu eta baitut beste komentario batzuk egiteko eta sakoneko hauagonak esatearen ez da, baina oin ohar batean irakurri zuen, gutxi gora bera hemen askoz laburrago kontatu bezuena eta Juan Mari Irigoyen literaturaren eta bere eredu humanaren gorazarra bandik egiten nuena. Eta orduan liburu utzita dakizuen niri idaztea, nirekin guztiz ados zegoela esateko eta ezin ziola eutsi. Hitz egin zidan Juan Mariren humanismo gozo mardul zorrotz kutxunaz. Eta esan zidan, miresgarria da gure lankide adiskide babilonikoa. Guztiz ados nago. Horregatik dauka Juan Mari Irigoyenek irakurleen maitasuna, baita ere, ez bakarrik idazleena, dauda behar bada importanteena, zer pastenean guk idazleok.
literaturaren lurraldeetan, ala nola garraiaturik, bere denboretan zehar, sakabanaturik, eta etenik gabe, kalumniaturik. Irakurleen basa herri goberna ezin eta menderakaitzak soberania ematen duen maitasun libre eta salbu ezin. Eskerrik asko. Bueno, ez dakit besterik baduzuen kontatzeko, bukatutzat emango dugu saioa. Nik uste Juanmari eskerrak eman nahi dizkidala, liburu berri honengatik, sordin argiena izan, liburu zahar berrituagatik ere bai, eta bere ibilbide osoan Euskaldunoi opa ditu liburu nobela guztia. Eskerrik asko.